Hebron inguruko kolonia batetik irtetean hil zituzten 3 gazte israeldarren kasuak mendeku politikari ateak ireki zizkion. Ehunka hildako eta milaka zauritu eragin ditu Israelgo armadaren azken operazio militarrak. Eta sorburuan, kolonien arazoa agertzen zaigu. Palestinarren eta Israelen arteko gatazkan 11 burua uste ekarri dituen kontua. Baina aldakigu zer diren koloniak. Israelek okupatutako lur palestinarretan eraiki dituen bizitokiak dira koloniak. Bertan, juduen komunitateak bizi dira. Nazioarteak legez kontrakotzat jo ditu. Txalet multzo itxurako gotorleku armatu hauek Nazio Batuen Ginebrako hitzarmena urratzen dute. Militarki okupatutako lurretara herritarrak eramatea zehazki debekatzen badu ere, Israelek guztiz kontrakoa egiten du, Zisjordania okupatu zuenetik. Baina zergatik aritu nazioarteko legearen kontra? Herriska horien eraikuntzaren bitartez, lur horien gaineko jabetza ziurtatu nahi du Israelgo gobernuak. Etorkizunean bake akordiorik balego, horrek suposatuko lukeenari aurre hartuz. Kolonien eraispena izan da Palestinarrekin bake hitzarmenik ez lortzeko arrazoi nagusietako bat. Israelek presionatzeko duen karta bat da. Gobernuak iritz tinkoa du gai honetaz. Akordio guztiek kolonien biziraupena jaso behar dute. Palestinarrek jakina denez diote ezinezkoa dela Israelek de facto indarrez okupatuta duen lur baten gainean negoziatzea. 1983ko Osloko negoziazioen hastapenetatik hona, Palestinako lurretan bizi diren kolono israeldarren kopurua bikoiztu eginda. Gaur egun, 1,5 milioi inguru kolono daude. Zer bultzatu du norbait legez kanpoko zonalde militarizatu batean bizitzera? Arrisku horiek hartzeko prest direnen argudio nagusia erlijioa da. Jainkoak judutarrei han bizitzeko eskubidea eman diela uste dute kolonoek. Halere, badira ulergarrazagoak diren beste arrazoi batzuk ere. Kolonietan bizitzeko laguntza ekonomikoak ematen ditu Israelgo gobernuak. Kolonoek zerga txikiagoak ordaintzen dituzte, etxe bizitzarako eta kredituak lortzeko laguntza bereziak dituzte, enpresa obaria jasotzen dituzte kolonietan egoitza jardezaten. Laguntza hauei esker lan eskaintza handia dago kolonietan eta paradoxikoa bada ere, kolono enpresariek Palestinarrei lana ematea beste biderik ez dute. Bestetik, kolonoen 75%, 360.000 lagun inguru, ultraortodoxoa da. Beraz, laguntza orokorrei gehitu behar zaizkie erlijio komunitate horrentzat espresuki dauden aparteko laguntzak. Ultraortodoxoen komunitateetan 10-tik 6 ez du lan egiten. Tora, haien liburu sakratua ikastera dedikatzen dira eta hilero 500 euroko pentsioa jasotzen dute. Umeentzako laguntza berezia ere jasotzen dute. Kontuan hartu behar da familia ultraortodoxoek bataz beste 5 eta 7 seme-alaba artean izaten dituztela. Eta Israelen derrigorrezkoa den 3 urteko zerbitzu militarra egitetik salbuetsita daude. This land, it's for the Jewish people from all the world. Okay? Koloniak Zisjordania okupatuaren barruan badaude ere, haien azpiegiturak Israelekin lotuta daude. Kolonoek bakarrik erabili dezaketen 200 kilometrotik gorako errepide sarea eraiki dute lur palestinarretan. Koloniak eta kolonoak babestea helburu bakarra duten Israelgo armadaren milaka soldadu daude Zisjordanian. Justiziaren aurrean ere aldeak daude. Kolonoak lege zibilaren arabera epaitzen ditu Israelgo justiziak.
Baina palestinarrak Israelgo aginte militarraren legedipean bizi dira. Checkpointak, gaueko etxeratze aginduak, kargurik gabeko atxiloketa preventiboak eta bestelako murrizketa andana dira aginte militarraren ondorioak palestinarrentzat. Kolonien auziak zuzenean eragiten dio gatazkaren konponbideari. Zisjordania gaur egun gruier gazta baten modukoa da. Elkarren artean deskonektatuta bizi diren zonalde txiki asko osatutakoa. Koloniek Zisjordaniako lurraren 3% soilik okupatzen badute ere, errepideek, base militarrek, checkpointen, harresiaren eta gainerako segurtasun zonalden inguruko azpiegiturek lurren 40% hartzen dute. Urteak joan, urteak etorri, bake negoziazioak hasi, gelditu, bertan behera utzi eta berriz hasten dira. Bien bitartean, errealitatea da, Israelgo gobernua geroz eta lur gehiago kentzen ari zaiela palestinarrei, kolonia berriak eraikiz edo daudenak handituz. Nazioarteko potentzia gehienek ostrukarena egiten nahikoa lan dutela dirudi. Mundu osoaren aurrean legea nola urratzen duten ezikusia egiteko. ولا تترجع فيها نفس الظلم نفس الكراهية نفس عدم المساواة والجهل حبستنا بقفص فينا البوعة بغطرة فينا البوعة برفس قال بقول لك لا حياة ظلمي فات توكلنا على ما موجود تكون في شيء إنه موجود